Aupa, Joseba, egunon. Ni Josu naiz, Arronizkoa. Hemen gaude enpresa familiarrean, Arronizen, kontserbaz iturri. Eta ba, gaur erakutsiko dizuet nola landatzen dugun piperra eta bere prozesua. Eta espero dut zue gustokoa izatea. Kontserbaz iturri hasi ziren nire aitak orain dela 30 urte inguruan, zeintzuriarekin eta pizkanaka urtero ba, joan dira pues, produktu gehiago egiten. Eta egiten dugun produktu gehienak edo kanpaina gehienak, haundienak, izaten dira ba, zeintzuri eta piper pikilloa. Horen piper pikillo kanpainan gaude, eta ikusten dugun bezala ba, ja, gorriak badaude. Eguraldearen arabera piper hobeago edo txarrago ateratzen dira, eta urten ba, ondo darama kanpaina, eta espero dugu horrela jarraitzea. 200.000 kilo inguruan egiten dugu kanpainan. Ikusten dugunez, ba, piper landarea dauka floreazio bat baino gehiago, eta hemen ikusten dugunez bezala, daude piper pikillo ja gorriak, helduak daudenak, ja hauek, ja erretzeko eta produzitzeko ja daudenak, eta aldi berean, badaukagu landare berean, ba, berdeak. Hauek heldu gabe daude, eta pizkanaka ba, ja, gorriak jarriko dira, eta beste bilaketa bat egingo dugu. Ba, hau gorria dira, eta hau hasiko hemendik botatzen dira, eta hau da, pikillo piper perfektua da. Pikillo izan behar da, piko formakoa eta 4 metzmar edo 5 zentimetroko pikilloa. Bi karazko, bi aurpegiko piperrak izan behar dira. Ikusten dugunez, hau da alde bat eta beste aldea. Gorriago izaten bada, zapore gehiago badauka piperra. Bueno, ba, orain azalduko dizuet nola egiten dugun piper pikilloa. Lehenengo pasoa da pues, piper pikilloak hartzea, gorria daudenak, eta banan-banan zinta batean ipintzen ditugu, eta pintza batzuk hemendik betik hartzen dituzte, eta ja, lehenengo erreketa sartzen dira. Lehenengo erreketa da leku itz batean 500 gradotara haize beroa, eta hor ja, azala pizka bat ja, erretzen du. Eta gero ja dago sua ja ematen diotela bokila batzukin eta ja horrela ja erretzen dute. Gero beherantz jartzen dira zintan eta ja erretak eginda ateratzen dira. Erre ondoren ba, egin behar dena da ja azala kendu. Azala kentzeko bombo batzukin zepillo batzuekin sartzen ditugu eta garrantzitsuena da garbitzea urari gabe. Gero, badaude, bi disko egiten diola da moztu eta bihotza kentzen dio eta piperra ja, ia garbia ja fabrikatara sartzen da. Sartu eta ondoren fabrikara trapo batzukin eta kutsillo batzukin eskuz ja garbitzen ditugu. Garbitu eta ondoren aukeratzen dugu apurtu egin direnak zatiak ibitzen dutugu lotean eta beste aldetik ba, osoak. Itxi eta ondoren ja ipintzen dugu autoklabe batean. Autoklabea da bainomarian bezalakoa eta lortzen duguna da mikroorganismo guztiak hiltzea eta ba, ja horrela da produktu finala eta nahi baduzue irekitzen dugu botele bat eta probatzen ditugu piperrak. Ba, hemen daukagu ja pres, olio pizka batekin ja jarnalizateko. Eta ba, ba, jakin ba, daukagula Arronizen denda, erosi alde zakizuela, eta orain ba, probatuko ditugu piper bat, honegin.